Erain oso positiboa, batez ere kontzientzia hori mantentzeko, nahiz eta deskonexio digitala egunero izan behar dugu gogoan. Digitalki deskonektatzea da garrantzitsua, batez ere pantaila itzaltzen dezunean bizitza pizten delako. Deskonexio digitala azkenean gure osasunaren 5. pilarean bihurtu da, elikadura egoki batekin, deskantsu egoki batekin, harreman osasuntsuekin eta jarduera fisikoarekin batera. Azkenean da kontzientzia hori areta gehiago piztea, nabarmentzea zein garrantzitsua den mundu digital hortatik deskonektatzea, azkenean errealitatean dagoelako bizitza. Ez garelako konturatzen, pantailaren aurrean gaudenean zer uko egiten ari garen. Adibidez, gure benetako harremanei, kirolari edo jarduera fisikoari, naturarekin harremana izatea, arte da sormenarekin jolastea, gure emozioen kudeaketa. Eskola askotan zabaltzen ari da mugikor gabeko astebeteko erronka. Eta orokorrean lehenengo 3 egunetan bizitzen dituzte abstinentzia sintoma nahiko garbiak, urduritasuna gehiago jaten hastea, baina 3. 4. egunetik aurrera orokorrean askoz ere hobeto sentitzen dira, askeago. Kate batekin apurtu edo zerbait samatxoak kendu dutela soinetik sentitzen dute, askok ez dute nahi mugikorra bueltan izan. Heldutasuna, ezagutza eta tresnak behar ditugu, erabiltzaile izateko eta ez erabiliak. Inork ez ditu nahi bere 5-6 orduak egunero horretan eman, ezta. Geroz eta kontzientzia gehiago dugu, nik uste dute denok nahi dugula teknologia digital hauek gure zerbitzutara egotea eta ez gu bere zerbitzutara, hori izango litzateke helburua. Produktu guzti hauek ez dira neutroak zentzu horretan eta diseinu oso nabarmen badute, diseinu adiktibo bat, non gure arreta eskuratuko duten gu nahi baino neurri handiago baten. Deno dugula zer hausnartu, baina ez da zilegizkoa erantzukizuna norbanakoan soilik ustea. Hemen aktore asko ditugu, bai nerabe, bai famili eta eskola, baina baita ere instituzio batzuk eta batez ere industria teknologiko bat guzti honetaz elikatzen ari den.